Skatea herritarrengana hurbiltzeko asmoz, Orroskate jaialdia antolatu zen joan den larunbatean Gernika Lumoko San Kristobalen. 12 ordu iraun zituen jaialdi honetan, trikimailuak eta jauziak erakutsi zituzten parte hartzaileek, antolatzaileei jarritako proba ezberdinetan. Goizetik gehiago, txiki gazte zein nagusiak izan ziren Orroskate jaialdian skatearekin egin zezaketena erakusten. Arratsaldean baina, goizean baino jende gehiago aurreratu zen San Kristobalko pistetara, eta bertaratu zirenek skateaz gain musikaz ere gozatzeko aukera izan zuten. 6 musika taldek orduerdiko kontzertuak eskaini baitzituzten. Jaialdi honen antolatzaileen arabera, 8 urtez ospatu gabe izan den Agroskate jaialdia da Orroskatearen aurrekaria. Eta aurtengo jendearen erantzuna ikusita, hurrengo urtean ere jaialdiarekin jarraitzeko asmoa erakutsi dute.